Arrigorriaga eta Armaitiak, Euskaraldia amaitu da, baina gogoratu. Euskaraldiaren amaierak ez du esan nahi, Euskararen erabilerak behera egin behar duenik. Alderantziz, orain da benetako erronka hasten den unea. Azken egun hauetan erakutsi dugu badugula gogoa eta indarra euskeraz bizitzeko. Aho bizi zein belarri prest asko izan gara Arrigorriagan eta horrek komunitate oso baten konpromisoa islatzen du. Alegin handia egin dugu, batzuk gehiago hitz egiten, beste batzuk ulertzen eta animatzen, eta hori da garrantzitsuena, elkarri bidea erraztea, euskera gure bizitzaren parte bihurtzea. Beraz, orain, eutsi diezaiogun hasitako bideari, eta egin dezagun euskaraz egunerokoan, etxean, kalean, lanean, dendetan, hitz egin dezagun eta bizi gaitezen euskeraz. Euskera gurea da, maitasunetik, ohituratik eta harrotasunetik erabil dezagun. Mila esker bihotz-bihotzez Euskaraldian parte hartu duzuen guztioi eta segi dezagun euskaraz Arrigorriaga.